Kaixo, egunon, hemen kasteaten. Beraz, zailtasun tekniko batzuekin baino azkena lortu dut bideo egitea. Tira, bideo honetan esplikatuko dizuet teoria, ariketak egiteko ezinbesteko duzuen teoria. Beraz, denbora galduko gabe, zuzenen joango naiz teoria horretara. Hau da, e-maila bidali egin zuen lehen misioaren teoria zatia, beraz aztertuko dugu zein den dokumentuaren barruan etortzen zaigun informazioa. Lehenik eta lehen dokumentuan ikusten duzuena da zein den Atlantic Hotelek baliatu izan dituen estrategiak bere marketing berdea saltzeko. Hori trazten dizut aurreko klasean, landu izan genituela zeintzuk izan ziren hotel honek aurrera atera zituen esantiarrak, ur kontsumoan, elektrizitatean eta beste hainbatetan. Hori ikusten duzen lehen gauza zein da. Webune bat sortu dute eta webune horren barruan tartetxo berezi bat, bai, eman diote eko arduratsu bilakatzeko transformazio prozesu hori. Hori da egin duten lehen estrategia. Bigarrena, kontrol taula bat sortu dute ingurari dagozkion indikatzaile batzuk gehitu dituzelarik. Non? Urtero ematen diren aldaketen berri ematen den, harreran eman duten, eta bezero egin nahi izan ezkero, haien lokeletan eman izan dituzten tabletan numerikoetan ikus dezakete. Hirugarren estrategia bat izan da Pierre Liotard, gure nagusiak hartu izan duena, hori da TripAdvisor, Booking eta alakoekin harremanetan jarri da, eta eguneratzeko eskatu die bere hotelaren kriterioak. Laugarren ekintza, bezeroak. Bezeroen gana jo dute, haien ardura edo haien portaera eko arduratsua izan dadi. Hemen ikusten dituzte zentzuk izan diren bezeroi pasarazten dieten edo dizkieten mezu ezberdinak. Hori lehen dokumentua. Bigarren dokumentuan, kontrol taula dugu. Kontrol taula, ikusten duzuen bezala, indikatzaile batzuk ditugu zutabe honetan, eta gero bat ditugu eneken bat urteko emaitzak, eta enekoak. Bertan, aipatzen dugu zein den lortu duguna, zein den evoluzioa eneken bat urterekiko, zein zen urtarriaren lehenean gure nagusiak jarri zigun helburua eta lortu dugunetik eta helburua aintzat hartuta, ba ea gainetik edo azpitik ote gauden. Indikatzaileak banan-banan, salmenta zifra, badakizue salmenta zifra dela hotel batek fakturatzen duena. Lokazion salmenta zifra horren baitan sartzen da kalkulatzen dugu zein den logelak saltzagatik lortu dugun salmenta zifra. Baduzu ere zeintzuk diren zenbat logela eskuragarri dituen hotel honek, beraz ikusten duzuen bezala neken bat urtean 35 logela ziren. Urtean zehar ikusita egun bakoitzean ze logela hartuak izan diren eta zeintzuk ez bataz besteko bat atera da eta hor duzu okupazio tasa hori 43%koa dela. Beste indikatzaile bat da zein den egonaldi bakoitzaren iraupen, bataz besteko iraupena. Bezero batek gure zerbitzuak kontratatzen dituenean, bataz beste zenbat gau pasatzen ditu gure hotelean. 1,67. Fidelitate tasa, beraz, ze aztertzen dugu ere, ea zenbat aurten jaso izan ditugun bezeroietatik, zenbatek erreserba bat pausatu zuten aurreko urteetan. Ikusten duguna da 18%koa dela. Urrengo indikatzailea da zein den logela baten bataz besteko salmenta pertzio. Badakizue hoteletan pertzioak izan direla beti berdinak izan, eskaria eta eskaintaren araberako gauza baten delako, beraz oporretan jende asko etortzen denez seguraski pertzioak igoko dituzte, baina badira ere apalagoak diren sasoiak eta apalagoak diren sasoietan normalean pertzioiek apaltzen dira. Horren bataz besteko pertzioa aterateko, kontrol taulanek esaten deguna da 135 € izan direla. Bestetik, leto de captage da, tira, egia da bezera gure hotelera datotela eta gauak pasatzen dituztela. Baina pasa izan dituzten gau horietatik aratago joan aldira, oda beste zerbitzu batzuk hartu dituzte eta besteak beste behiratzen dute
lo egin dutenetatik zenbatek hartu duten gosaria biharramunean. Ezan deko lorodita bateko ikusten duten bezala. Beste indikatzaile bada, zenbat irabazten dugu bataz beste, logela bakoitza kontratatzen denean. Lehen aipatu dizuet 135-eko salmenta prezioa izan duela bataz beste logelak. Baina, aurrekoan aipatu dizuetan bezala, nola zerbitzu batzuk eskaintzen dituen gure hotelak, loiteaz aparte, agian tabernara joan dira, afaltzera, gosaltzera, edo beste zerbitzu batera. Orduan, bataz besteko diru sarrera, ez da 135-era mugatzen, baizik eta iaia 148-ra. Aldiz, indikatzaile inportantea da, eta ikusten duzuen bezala, bataz beste lortu dugun irabazia, konparatzen baldin badugu alokatuak izan diren lokelekin, jeitsiko litzaiguke 63,3-ra. Zergatik, ez baititugu, leto dokupazioan nahi ikusten duzuen bezala, 140-ko izan delako, eta beraz, ezin izan ditugu, egunero, gure logela guztiak alokatu. Urrengoa, leto deno show, hori da, ingelesetik datorren hitza da, beraz, hori da zenbatek anulatu izan duten haien erreserba. 108,2-koa delarik, eneken bat urtearen zat. Eta, hemen dugu zein den gure bezero guztien artean zeintzuk diren lana dela eta etortzen direnak. Ikusten duguneko 7,4-koa dela. Haientasa. Importantea da, turismo mota honek diru handiago ematen delako batetik, oda zerbitzu gehiago eskaintzen dituztelako, eta baita ere, egonkorragoa delako. Ez dago, lana beti dago, eta beraz ez dago sasoi bati lotua. Eta horrek albidetzen dio hotelari, besteak beste, logela batzuk ia egunero okupatuak izango direla aldez aurretik jakitea. Tira, orain geratzen zaigun dokumentu hirugarrena da. Hirugarren hortan ikusten duzue merkataritza ganbaran, la Chambre de Commerce Nantekoan, bai, lortu ditugun zenbait datu. Helburua delarik taula honekin gure sektoria Nantin inguruan ezagutzea. Eta horretarako ikusten duzu ez, zein den eneken bat egoera eta ene ekitaldiko egoera. Zenbat hotel zauden, zenbat logela eskuragarri dauden, zenbateko izan den bataz besteko okupazioa, eta zenbat irabazi duen orokorrean gure sektoreak logelak alokatzetik. Beraz, beste gastu guztiak aintzat hartu gabe bakarrik alokatzetik. Tira, dokumentuekin batera, beti bezala, baliabide batzuk ere baditugu. Eta kontrol taula definitu barko bagenu, esango nizuek edala, enpresa bat pilotatzeko modu bat, tresna bat. Non guk estimatzen ditugun, zeintzuk diren, baloratu barko ditugun indikatzaileak, ebiez, Nanteko hotel honetan erabaki dute hauek direla indikatzaile importanteenak, eta xifrak, grafikoak ateratzen saiatzen gara, gure eginkizuna, gure performantza ona den edo ez, jakitearen. Bigarren puntua oso azkar, bezero fidel bat esan dugun bezala da, urte batetik bestera, gure hotelera bueltatzen dena. Eta hirugarren puntuan hau oso importantea da, zein den edo nola neurtzen dugun gure merkatukota. Merkatukota da, gure enpresak ze pisu duen inguru batean eta sektore batean. Gu, Nanteseko hotel guztiak aintzat hartuko bagenitu eta jen salmenta zifra kalkulatuko bagenu, zein da gure salmenta zifrak oroar duen pisua. Izan daiteke, hamen ikusten duzuen bezala, Levante du Marché, hau da salmenta zifra, baina izan daiteke ere bezeroko purua dibidez. Eta azken hau kalkulatzeko, beraz, gure enpresaren salmenta zifra zatitzen baldin badugu merkatuak duenaren gatik eta biderraun egiten baldin badugu, izan ere merkatukota egunekotan ematen baita, gure merkatukotaren partea atxemango dugu. Eta ara, ariketa hauek egiteko jakin beharko zenuketen teoria. Galderak baldin badituzue, berriz ere, WhatsApp taldera edo edarrabildua betxeparu.eus helbidera. Mi esker!